Mahaiburu Anderea, legebiltzarkideok, gobernukideok eta lehendakaria, egun on, Gabon giroko pleno hontara. Aurrekontuak dauzkagu gaur izpide, eta nik uste dut ematen duela parada bazkenengo asteetan eta hilabetetan hizketagai izan ditugu hainbat gai onak hartzeko, beti ere aurrekontuekin loturik noski. Guk politika orokorreko plenoa hain zuzen ere hasi genuen 4 akordio proposatuz, eta 4 akordio proposatzearekin batera lan eskema bat planteatu genuen. Gero ondoren, orain ez dago hemen presente, baina EAJ-ko bozeramaleak esan zuen guk hain zuzen gai, jendarten intereseko diren gaietan hain zuzen ere esan genuela akordiorok aukerarik ez genuela ikusten, eta nik uste dut hori ez dela horrela, eta matiza importantea dela. Guk esan genuen 3 karril berizte ditugula. Karril batean uste dugula diferentzia sustantziala dauzkagula, eta hor etxebizitza jarri nuen adibide gisa. Beste karril batean esan nuen akordio partziala posible diela uste dugula, eta hor adibide gisa jarri nituen industria segurtasuna eta osasuna, beraz, akordio partzialen aukera jarri genuen mahai gainean, eta ondoren, hirugarren karril batean esan genuen uste dugula 4 arlotan posible direla herri akordioak, eta posible baldin badira akordio horiek posible egin behar direla. Hori da esan genuen. Legegintzaldiaren zati hontan, nik gaur esan nahi dut zertan EH Bilduk babestu duen gobernu hau. Zertan erdietsi ditugun akordio partziala, eta uste sustantzialak diren gaietan gauzatu direla hemen, behar beste balioan jarri ez diren akordio partzial batzuk. Eta batek zer ikusten dauka aurrekontu honekin. Izan ere, industriaren sustapenera bideratzen diren 900 milioiak, hoiek EH Bilduk babesten ditu. Ze iazko maiatzean honea ekarri zen lege proposamenaren alde bozkatu zuen EH Bilduk. Beraz, aurrekontu honen zati baten onespena badu EH Bilduk. Eta ez da zeharkako gai bat. Gai importantea da, apustu importantea da, eta guk esan egin dugu, eta berriz esango dut, gobernu honetan ikusi dugula politika industrialen aldaketa bat. Norabide aldaketa bat. Eta hain zuzen horregatik proposatu genuen monografiko bat ospatzea parlamentu honetan. Letra C ez hitz egiteko hain zuzen aberastasunaren sorreraz eta industriaz. Ebazpen batzuk aurkeztu genituen. Uste dut, esan dezakegula, gure analizian nolabait zertifikatzen dela, gobernuak eman duen aldaketa hortan, horren alde gaudela, eta hori balioan jartzen dugula. Ondoren gure matizak, gure elementuak egitze ditugu, eta esaten dugu, orain, osnartu behar dugula, zehazki nora joan nahi dugun, eta gure uste segurazki urrutiago joan behar dela. Baina, esan nahi dut gaur, gai importante batean, adierazi dugula jada, aurrekontuenen zati esanguratsu baten inguruko atxikimendua. Eta hori, ez da balioan jartzen. Ze, sensazioa daukagu hain zuzen ere, gobernuko alderdiek oposizioa egiten diotela oposizioari. Eta hemen, gauzatzen direnean, adostasun importanteak, ez direla hain zuzen ere balioan jartzen. Eta beste adibidea jarriko dut, eta osasun maila. Hemen, balioan jarri dena da desadostasuna. Nik gaur hemen jarri nahi dut osasun mailan, balioan jarri nahi ditut osasun mailan gertatu ziren adostasunak. 24 ponentziatik oker ez baldin badago 10etan jarri ginen ados. Noiz eta gatazka importante batetik gentozenean. Eta ikuspegi oso desberdinekin aritu ginenean hauteskunde kanpaina. Eta hori bada zerbait balioan jarri behar. Nik uste dut horrek prozesua bera aintzat edo balioan jartzen duela. Eta gainera konprometitu ginen prozesuan mantentzeko eta aurrera begira adostasun berriak esploratzeko. Beraz, sensazioa daukagu, hemen, hain zuzen, gobernuko alderdie jartzen dutela azpimarra beti ere desadostasunetan, eta gu saiatzen gaela zubiak eraikitzen, saiatzen gaela ikusten non dauden aukerak, saiatzen gaela proposamenak egiten ikusteko aurrera bidetan non jarraitezken ados. Beraz, gaur, hasi nahi dut esanez, gai importantetan legegintzaldian izati hontan, ados jarri gaela partzialki gai batzuetan. Partzialki ados jarri gaela gai importante batzuetan. Eta esan genuen politika orokorreko plenoan, orain, tokatzen zela, garbira pasatzea, hain zuzen ere, herri akordioen diskurso guztia.
Gure ustez, eta hau da gure lan hipotesia, akordio nazionalek ez daukate alternatibarik momentu historiko hontan eta parlamentu honetan adierazita dauden indar korrelazioen arabera. Edo litzateke akats bat herri ikuspegitik parlamentu honetan adierazita dauden indar harremanak ez baliatzea, herri honek aurrera egin dezan, bere potentziala baliatu ditzan, bere aukera baliatu ditzan, herri erronkei aurre egiteko eta etorkizuneko gizarte eta ekonomia erronkei aurre egiteko. Hori da, esan duguna. Eta egin genuen proposamen bat, bide hori hasteko eta lau gai planteatu genituen, uste ditugunak, erraz heldu gintezkela akordio batera. Hain zuzen ere, historikoa badagoelako. Eta gai horietan adostasunak eraikitzeko oinarriak iraganean jarrita daudelako. Jarrita daude transizio energetikoaren arloan, jarrita daude hezkuntzaren arloan, jarrita uste dut egon daitezkeela hizkuntzaren arloan, eta uste dut administrazioen modernizazioak eskatzen duen transformazioak, ikuspegi desberdinak izan ditzake gauza batzuetan, baina nik uste dut oinarri importante bat egon daitekeela hor adosteko. Hori da, egin genuen planteamentua, eta horri lotu dizkiogu, horri lotu diogu hain zuzen ere egin ditugun zuzenketa partzialak. Eta horrekin batera, aurrekontuen eztabaida hasi genuen etxebizitza erdiguna jartzen. Eta norbait kritika egin zigun, eta gaur uste dut errepikatu dela. Nola den posible hori, ez? Orain gai batzuk jartzen ditu mahai gainean, gero etxebizitzaz mintzo gara, eta ondoren zuzenketa partzialak planteatzeko orduan etxebizitzaz ahaztu egiten gara. Nik ulertu dezaket politika konbentzionalaren logika batetik, hori ezoikoa dela. Baina nik uste logika politikoa nahiko argi jarri dugula mahai gainean politika orokorreko plenotik gaur egun arte azkenengo 3 hilabetetan. ¿Por qué la vivienda? Porque se ha convertido en el epicentro de la desigualdad y la puerta de entrada a situaciones de precariedad. A la vez que uno de los principales problemas que lastrarán nuestra resiliencia económica en el medio plazo. Los datos relacionados con el mercado residencial son demoledores en Araba, Vizcaya y Guipúzcoa. La edad de emancipación se sitúa en 29,8 años, muy por encima de la media europea. Los precios están en máximos históricos. En los últimos 4 trimestres los crecimientos han sido superiores al 10%. Por consiguiente, el salario medio neto de la juventud asalariada de entre 18 y 34 años debería incrementarse un 74,7% para poder pagar un alquiler a precios aceptables, un 100% en el caso de los menores de 25 años. El salario medio neto de los y las jóvenes asalariadas de entre 18 y 34 años debería aumentar un 114,2% para poder pagar la primera cuota de un préstamo hipotecario a precios aceptables. Estos son datos muy concretos. Tras la crisis financiera de 2008, los sueldos repuntaron, pero los alquileres se dispararon hasta devorar casi por completo los ingresos. Al mismo tiempo, la precariedad de los empleos juveniles no hace sino ensanchar la brecha. Hay un cruce de estadísticas demoledor. La tasa de paro juvenil en la Comunidad Autónoma Vasca, 9,4%, es menor que en el conjunto de la Unión Europea, 11,4%. Y, sin embargo, la tasa de emancipación es muchísimo más baja. La explicación pasa, entre otras cosas, por una tasa de temporalidad laboral casi 7 puntos por encima del 33,6% de media europea. Y en esta situación, la diferencia entre los demandantes de alquiler de la lista de Etxebide y el número de viviendas de alquiler social se ha duplicado en los últimos 8 años. Estos son datos. Datos que hablan por sí solos y que dibujan una situación de emergencia habitacional. Emergencia habitacional. Entonces, cuando esta parte del país se encuentra en una situación de emergencia habitacional y eso tiene consecuencias sociales y económicas de primer nivel, yo creo que los partidos del Gobierno no pueden comparecer en este Parlamento con ese nivel de autosatisfacción. Yo creo que hay que ser un poco más humildes, seguramente hay que asumir responsabilidades, porque la ley de vivienda vasca que se aprobó en 2015 no se empieza a desarrollar hasta 2021. Por lo tanto, la inacción de los gobiernos del PNV y PSE en los últimos años tiene parte de responsabilidad, no toda, pero parte de responsabilidad en esta situación y hay que ser capaz de asumirlo. Yo creo que hay que comparecer con un poquito más de humildad ante una situación que tiene consecuencias sociales y económicas de primer nivel, que afecta preferentemente a los y las jóvenes. Eta gaztetaz asko hitz egiten da, gazteei buruz. Eta nik uste dut ere
buelta bat eman beharko geniokela nola eta nondik hitz egiten zaien gaztei. Zeren gazteek, gaurko euskal gazteek, herentzia hau jaso dute. Eta badukate arazo importante bat momentu honetan. Eta da, ezin dituztela bizitza autonomoak garatu, garaiz, hain zuzen ere, dauzkaten soldatekin ezin dutelako alokairu bat edo hipoteka bat ordaindu baldintza duinetan, baldintza onargarrietan. Hortaz gain, herentzian jaso dituzte arazo larriak, klima larrialdi bat eta mundu bat etorkizun ilun bat marrazten duena. Promesa liberala erori eginda. Hemen gaztei esan zaie, ikasi, master bat egin, eta lan munduan lanean hasiz gero, bizitza autonomoa garatu ahal izango lituzketela. Eta hori, kontratu hori, hautsi eginda. Eta arazoak askotarikoa dira, eta gu daukagun autogobernu mailarekin eta botere maila urriarekin mundu global hontan, erantzunkizunak ez daude noski euskal instituzioen gain, osoki, neurri osoan, ez. Baina, uste du klase politikoak, gaztei zuzentzen zaionean, bere erantzunkizunak behin onartu eta behin asumituz egin behar duela hori. Eta beraz, pentsatu egin behar duela gaztei nondik eta nola hitz egiten zaien. Zeren, sensazioa daukat asko hitz egiten dela gaztei buruz, eta esaten dela erantzunkizun gutxi adierazten dutela. Bizitza individualizatuak dauzkatela. Bizitza modu hedonistak edo nihilistak adierazten dituztela. Hola hitz egiten da asko, uste dut beraie percepzio hori badaukatela. Klase politikoaren partetik, tertulietan, gehiegi hitz egiten dela horrela gaztei buruz. Eta gutxitan aitzat hartzen direla sujetu politiko bezala. Eta gutxitan onartzen dela beraien agentzia politikoa. Eta gutxitan onartzen dela ekibokatzeko daukaten eskubidea, ere, noiz eta herentzi hau jaso dutenean. Yo aspiro a un país en el que la clase política no se dedica a decirles a los jóvenes y a las jóvenes lo que tienen que hacer, lo que tienen que ser. Y menos cuando no se es capaz de dar solución a los problemas que afrontan, como es la imposibilidad de emanciparse por no ser capaces de hacer frente a la especulación inmobiliaria. Yo creo que a los y las jóvenes hay que dirigirse con un poco más de respeto en este país. Y menos cuando reciben en herencia esto mismo. Estos datos arrojan una situación de emergencia habitacional que impacta directamente en las posibilidades de futuro de los y las jóvenes de este país. Y por tanto, yo creo que la clase política tiene que comparecer en este Parlamento con un poco más de humildad. Con un poquito más de humildad. Irakurri berri dut Arantza Zulabek Demokrazien Berrikuntza Zentroak Demokrazia Kultura Politika aritzan liburua, edo horko pasarte batzuk. Eta esaten da honakoa, hirugarren jarrerazko dimensioa politikarekiko lotura afektiboa da. Emaitzek berretsi dute desafekzio orokorra dela, desafekzioa, orokorra. Eta politikarekiko urruntze sentimendua handia dela. Guztion gaietan parte hartzeko joera txikia ikusten da. Eta politikariek herritarren eskaerei ez dietela kontu egiten adierazten du gehiengo zabalak. Iritzi horietan gizarteko talde demografiko eta politiko ezberdin bat egiten dute. Esto es lo que piensa la gente de la política. Esto es lo que piensa, esta es la imagen que tiene la política en la sociedad. Esto es lo que piensa la gente con respecto a los partidos políticos y las instituciones. O somos conscientes de esto, o si no, con nuestros comportamientos y nuestras actitudes estaremos ahondando precisamente en la desafección política y en la crisis política. Eta badago beste pasarte bat, non esaten den, gizartean badagoela segmentu bat interes politikoa adierazi eta auzi politikoak ulertu eta interpretatzeko gai dela sentitzen duena. Baina sentimendu positibo horiek euskaldun sentitu eta ezkerreko posizioetan autoubikatzen direnen artean nabarmentzen direla. Hemen aukera badago. Badaude segmentu batzuk gizartean eta badaude segmentu batzuk gazten artean interesa erakusten dutenak desafekzio garai hauetan ultra eskuina bidea urratzen ari den garai hauetan, eta uste dut aste hontako emaitzek hori argiki erakusten dutela. Espainiako inkesten arabera, gazten 40%ak Vox bozkatu asmo du hurrengo hauteskundeetan. Hori Euskal Herrian ez da gertatzen. Aitzitik, Euskal Herrian gazte sektore askok uste dute konpromiso bat har dezaketela auzi politiko, sozial eta ekonomikoi dagokienez. Eta konpromiso bat agertzeko prest daudela herri honen etorkizunari dagokionez. Eta, beraz, hor aukera bat dago. Baina horretarako humiltasun pixka bat behar da. Humiltasun pixka bat behar da
gaztei eta oro har gizarteari zuzentzen gatzaiona. Por tanto, ¿qué hemos hecho con respecto a la vivienda? Pues una cosa muy concreta y muy cifrada. Lo que estamos diciendo es que los 20 millones que se pretenden destinar al Fondo Social a través de este presupuesto es una inversión insuficiente. Y lo que estamos planteando es que la situación de emergencia habitacional que dibujan estos datos requieren de una reacción inmediata. Y esto supone, pues, una política de vivienda basada en la cooperación interinstitucional, pero que tiene que alinear todas las escalas institucionales con una importante dimensión vertical. El señor consejero Itxaso alguna vez ha dicho en este Parlamento que seguramente nuestro modelo, pues, es más de imponer, ¿no? Y que la propuesta del Gobierno a través de la Ley de Medidas Urgentes, dejando en manos de los ayuntamientos la aplicación de los estándares de vivienda pública, es más horizontal, más participativo, no tratando de imponer, sino de, bueno, pues dejar margen de actuación a las instituciones locales. Nosotros y nosotras sí creemos que ante una situación de emergencia habitacional tiene lugar una dimensión vertical donde el Gobierno, a través de la cooperación institucional, pero con una pauta de actuación, pauta de actuación clara, tiene que marcar una dimensión vertical potente y activar todas las capacidades normativas, institucionales y financieras para hacer una política de vivienda audaz, con suficiente capacidad y con suficiente inversión como para hacer frente a esta situación. Esto es lo que pensamos nosotros y nosotras. ¿Y eso cómo se hace? Pues dotando a un fondo de inversión con suficiente capacidad financiera como para poder hacer toda la vivienda pública posible en el menor periodo de tiempo. Esto es lo que hemos planteado y hemos hecho una propuesta que será discutible en términos técnicos, pero que estamos dispuestos a discutirlo precisamente, que nos parece que es perfectamente viable y además hemos planteado cómo se puede financiar esto a través de la deuda. Por lo tanto, hemos hecho una propuesta muy concreta, cuantificada. ¿Se podrá estar de acuerdo o no? Se podrá discutir, pero me parece que es una aportación en sentido positivo. Eskala handiko interbentzio bat, hori da planteatu duguna. Eskala handiko interbentzio bat eta berehalako erreakzio bat. Eta uste dut, denborak esango du hori, baina parlamentu honetan gertatu da orain arte ere, irrealtzat edo lekuz kanpo jo diren EH Bilduk egindako proposamenak denborarekin onartu diela. Ez da hau lehenengo, elitzateke hau lehenengo aldia izango. Garraio publikoaren doakotasuna 16 urtetik beherako entzat. Umeen zaintzagatiko prestazio familiarrak, etxebitza publiko erosketa tanteo retrakto bidez, alokairun prezioa mugatzea, 0-2 urte bitarteko hezkuntzaren doakotasuna, bihotz-kirurgia basurto mantentzea, emergentzien publifikazioa, ope bereziak osakietzan. Halako proposamenak, EH Bilduk egin izan ditu parlamentu hontan, erreakzioa izan da gutxi asko, kasu hontan, egin dugun etxebitza fondoan inguruan egon den erreakzio berdina, eta denborarekin, eta urteen ondoren, proposamen horiek onartu egin dira. Nik uste dut egin dugun proposamen hau aintzat hartzekoa dela. Eta 20 milioien eta 100 milioien artean badago graduazio bat, egon daitezke tarteko bideak. Baina uste dut gugaz aparte eragile askok esate dutela momentu honetan. Behar dela munta handiko inbertsio publiko bat, etxebitza publikoaren promoziorako. Eta hori dela gutxieneko baldintza, ez nahiko, baina gutxienekoa politika publiko bat egiteko, emergentzia habitazional honi aurre egiteko gai dena. Hori egin dugun proposamena, eta uste dut, hurrengo urtetan, ikusiko dela, segurazki etxebitza fondo horrek bestelako dotazio batzuk izango dituela etorkizunean. Deskartatu da proposamen hori, eta, adostasunik ez zegoenez, erabaki genuen zuzenketa partzialak lotzea hain zuzen ere, politiko orokorreko plenoan egin genuen proposamenari.
akordio nazionalen proposamenari. Por mucho que nos empeñemos, si queremos hacer avanzar este país, afrontar los retos sociales, económicos y culturales con éxito, los acuerdos nacionales no tienen alternativa. Esa es la hipótesis de trabajo de la izquierda soberanista. Porque las proyecciones se confirman, los análisis se hacen realidad. Ante un desorden mundial sin precedentes desde la Segunda Guerra Mundial, una Unión Europea sumergida en una crisis existencial, el auge y fortalecimiento de la extrema derecha y grandes transformaciones de carácter económico, social y tecnológico, este pequeño pueblo requiere de una base de consenso sobre determinadas líneas estratégicas. Esta es nuestra hipótesis de trabajo. Este es el planteamiento que pusimos encima de la mesa en el pleno de investidura y en el pleno de política general, sí. Y esa va a ser nuestra hipótesis de trabajo también de aquí en adelante. Estamos absolutamente convencidas y convencidas de ello. En estos tres territorios se afianza un mapa político nuevo, con dos principales fuerzas políticas. La competencia electoral es inevitable, pero en ningún caso puede eliminar las condiciones de posibilidad de los necesarios acuerdos nacionales. Horregatik egin genuen proposamena. Horregatik planteatu genituen lau akordio proposamen politika orokorreko plenoan. Eta horregatik lotu ditugu proposamen horiek zuzenketa partzialekin. Uste dugulako hemen diskurso garbira pasatu behar dela behingoz. Lau proposamen, administrazioen modernizazioa, lehena. Uste dut hemen ados jartzea erraza litzatekeela. Erreza beharko lukeela. Dimensio tekniko importante badaukalako. Zeintzu dira administrazio modernizaziorako gako nagusiak edo zutabe nagusiaren, simplifikazioa eta desburokratizazioa, ados gaude horrekin. Bigarrena, digitalizazioarekin lotuta, gobernu ona, ze aukera digitalizazioa horretarako. Bi, nola baliatu inteligentzia artifizialaren txertaketa, gastuaren efizientzia handiago baterako. Hor badago bide luze bat garatzeke. Ze gaitasun instituzional behar ditu garai berrietan, erronka sozial-ekonomikoi aurre egiteko. Eta laugarren bat, erregenerazio demokratikoa. Eta hau importantea da, hain zuzen ere, gaitasun instituzionalarekin badaukalako lotura zuzena. Eta hau, maigainan jarri behar da. Eta guk hau, maigainan jarri nahi dugu gai hau. Lasaitasun guztiarekin, hau ez da inoren kontra egiten den planteamentu bat. Baina herri honetan, 3 herrialde hauetaz, mintzen naiz momentu honetan, badaukagu baita ere arazoa klientelismoarekin eta lagunkeriarekin. Eta maigainan jarri behar da, ze honek zerikusi zuzena dauka gaitasun instituzionalarekin. Eta gure gaitasun instituzionalak kaltetzen dituenez, gero herri gisako arazo bat da eta honi aurre egin behar zaio. Eta hau mahai gainean jarri behar da. Administrazioen modernizazioa ertxiki lotua dago regenerazio demokratikoarekin. Hemen badago asignatura bat pendiente, mahai gainean jarri behar da, nik uste denok daukagula detektatuta hori, orain ausardia behar da, hori termino egokietan planteatzeko eta horrekin zerbait probetxuzkoa egin ahal izateko. Katalunia bada referentzia bat hontan. 2024ko urriaren 8an planteatu zuen la estrategia de reforma de la administración. Zetra deitzen aholku batzorde bat osatu, 50 neurri proposatu ditu, 150 tramite administratibo simplifikatu, eta 17 neurritako talka plan bat osatu du. Uste dugu hor badagoela adibide bat. Edo, ejemplo bat, ardezakeguna adibide gisa, guk egin barreko bidea ere diseinatu alizateko. Hemen ezinbesteko lan badaukagu eta uste dugu horri aurre egin bazaila. Segregazioaren kontrako ituna. Nik uste dut aukera galdu baten aurrean gaudela. Hemen demokrazia kolaboratiboa hitz egiten da eta lehendakariak erantzun zian pasan astean kontrol bilkuran, nola nik planteatu nuelarik edo balioan jarri nuelarik beste behin. Hori ere balioan jarri du ni tribuna honetatik. Urdaibain egin den entzuketa prozesua, ia guk hauzitan jartzen genuen demokrazia ordezkatzaia. Deslegitimatzera ote gentozen instituzioatik hartzen dien erabaki. Hemen gauza bat argitu egin behar da. Nik ulertzen duanagatik ponentziaren bidez egin nahi dena da aztertu nola hurbiltzen dien instituzioak herritarrei, nola herritarrak binkulatzen ditugun prozesu demokratikoari, nola egiten dugun zubilan bat, nola gainditzen dugun dagoen desafekzioa. Dagoen krisi politikoa, hori dela asignatura pendiente, hori baldin bada. Urrengo gunean, ezin daitekeena esan da, demokrazia ordezkatzaileak eta bere formak eta bere edadura aski dela, eta dauzkagun gizarte erronki aurre egiteko, eta beraz, norbaitek
norbaitek balioan jartzen duenean, gobernuek sustatutako entzuketa prozesu bat, hau da, demokrazia kolaboratiboko prozesu bat, horri erantzuna ematea esanez, haizuek, hemen zuek auzitan jartzen ari zarete demokrazia ordezkatzailea eta hemen dagoen legitimidadea. Hemen gauzak pixkat ordenatu egin behar dira, eta argi izan zen zertaz hitz egiten ari garen. Gu ponentzia horren alde gaude, baina ez hemen azterketa teoriko bat egiteko, 2 urtez, bai, horretarako badago akademia eta horretarako badaude Arantzazula bezalako zentroak. Hemen gaude politikak egiteko, eta batez ere politika horiek implementatzeko. Eta hemen aukera bagaltzen da, ze prozesu hau gakoa da. Hezkuntza sistema segregazioari nola aurre egingo zaion, hortan jokatzen dugu asko. Eta hori soilik abordatu daiteke demokrazia kolaboratiboko esperientzia baten bidez. Eta egin dugu proposamen bat dela hori nola jaisten dugun 3 herritara. Erantzunik ere ez dugu jaso. Orduan, diskursoen eta praktikan artean dago alde bat, gainera ezkeztena, esate duzu gola egite duzu buruarekin, baina ez dugu erantzunik jaso. Nahiko nuke jakin zeitzu dira argudioak, hola pistak izateko. Eta berdina gertatzen da transizio energetikoko prozesuarekin, edo paktu sozialarekin. Eta hemen badago agrabio bat, hori paktua da, lege hori onartu genuen 3 alderdion artean. Eta lege horrek artikulu baten esaten duena. Eta gaur ez dago zailbura, honezkero ja barreka legoke, gai ateratzen duen bakoitzan grazia egiten dio, omen. Niri grazia hondirik ez dit egiten. Akordioak daude betetzeko. Gero, aurpegiratzen zaigu, Etxebitzaren kasuan, promesa eginda, edo konpromiso politiko bat agertu du gobernuak nola 500 milioi inbertituko lituzken hurrengo 10 urtetan fondoan nahi zuzen ere. Baina hemen, iragan hurbilan ikusi dugu, nola ez promesa, baizik, legeetan jasotako akordioak ez diren betetzen. Eta guk gauza hauek oso serio hartzen ditugu. Ze hau ez da edozein prozesu. Transizio energetikoak edo lurraldea jaso beharko dituzten transizioak nola kudeatuko ditugun, hor ere asko daukagu jokoan. Eta daukagu vulnerabilitate estrategiko bat herri gisa energiaren auzian. Eta gero, hemen gainera erabiltzen den bezala, nola oposizioa agertzen denean herrietan, eta esango dut berriz ere oposizioari alderdi guztietako ordezkariek adierazi dute udaletan, ez dago honekin frivolizatu askotan hemen egiten den bezala, guk hau oso serio hartzen dugu. Ze uste dugu herri izamen asko daukagula jokoan, eta vulnerabilitate estrategikoa daukagula. Horri aurre egiteko adosten dugunean, adostu egiten dugunean, eta lege baten jasotzen dugunean ze forma izan behar duen prozesu horrek, eta akorde hori betetzen ez dean, eta gainera ekartzen dugunean ona izuek, hemen dago inkumplimendu bat, gainera barre egiten denean horrela modortan, orduan, demokrazia kolaboratiboa da aplikatzeko gizarte auzi nagusietan. Eta hemen kohesio soziala eta instituzioekiko konfiantza auzitan dago. Eta azterketa teorikoagoa daude. Orain egin behar dena da, teoriatik praktikara igaro. Eta hemen uste dut aukera bat galtzen dugula. Eta ni izugarrizko pena ematen dit. Eta gainera, esango dut beste behin, argudiatzen bazaigu, zergaitik ez egin dugun proposamenari, gutxienez pistak izango ditugu. Baina erantzunik ere jasotzen ez denean, eta ezagutzen gara, eta gainera hezkuntza akordioaren oinarrietan elkarrekin ibili ginen. Eta gai hauetaz asko hitz egin dugu. Eta azkenengo hilabetetan ez dugu dei bakar bat ere jaso parlamentu honetan modu formalean egin dugun nik uste dut proposamen razonable baten inguruan. Eta gu eskola bikaina denontza prozesuan bagaude. Naiz eta kritikoak izan, bagaude, adierazten dugu konpromiso bat. Naiz eta kritikoak izan, han gaude eta saiatzen gara aportatzen. Beraz, uste dut hemen, zoritxarrez, gobernuko alderdiak ari zaretela oposizioa egiten oposizioari, eta gu ari garela zubigintzan, saiatzen aukerak identifikatzen, saiatzen proposamenak egiten, eta horren aurrean jasotze dituen erantzuna dira dienak. Batzutan isiltasuna, erantzunik ere ez, hori mespretxu politikoa da, eta beste batzutan arrokeria. Baina hemen ez du EH Bildu galtzen. Hemen galtzekotan galtzen du herri honek. Eta uste dut, eta honek bukatuko dut, hemen esan dudan bezala analizia konfirmatzen ari dira. Hemen datozen urtetan gauza asko daude jokoan. 2026 urtean gauza asko gerta daitezke. Hemen jokoan dagoena estatu espainolean da
ia 78ko erregimenaren bersio autoritario batek forma zehatza hartuko duen PPren eskutik eta segurazki Voxen eskutik gobernu batekin, edo, estatu horren irekira gertatuko den demokratizazio bat eta bere izaera plurinazionala aintzat hartuko den. Hori da, auzitan dagoen gauza bat 2026an. Ondorio guztiekin, horrek dakartzan ondorio guztiekin. Eta ondorioa izan daitezke larriak. Guretzat, personalki, eta hemen ja marra batzuk gainditu dira parlamentu honetan dialektika politikoan, eta ez dut izenik emango, eta ez dut ezer aipatuko gehiago, nik uste dut denok daukagula buruan zertaz ari nahi zen. Baina hemen, personalki izan ditzakeun ondorio ez gain, hemen herri honek atzera egin dezaketa asko. Eta lehendakaria politika orokorreko plenoan esan zuenarekin guztiz ados gaude. Hori da gerta daitekena. Eta hortaz gain, dauzkagu auzi sozial ekonomiko oso importanteak esku artean. Eta krisi bortitzak. Eta desafekzio politiko izugarria handi bat. Amaitzen ju, mesedez. Hori horrela izanik, uste dut, momentua dela, interes alderdikoi elektoralistak albo batera utzi, 2026a segurazki bai izango da hauteskunde urte bat, bai, baina ezin dezakegu herri hau 3 urtetako hauteskunde prozesu batera kondenatu, zeren hemen herri ikuspegia, omar da alderdi ikuspegien oso gainetik. Guk proposamenak egin ditugu elkarlanerako. Kompetentzia egongo da. Guk kritika egingo dugu gauza askotan. Gauza askotan ez gara ados egongo, baina posible den gaietan elkarlanak egon behar du. Eta bestela herri hau aterako da galtzen. Ni esker. Eskerrik asko, Otxandiano jauna. Eusko Abertzaleak. Zabala Anderea, zurea da hitza.